Maiatzaren batak deialdi ezberdinak izan ditu Nafarroan. Bizipiketea euripean atera da Antoñutitik. Aurtengoan tiparen kontrako aldarria zabaldu dute Iruñako kaleetatik. Como sabéis, el TTIP son unas negociaciones que están llevando entre los lobbies de las multinacionales y los grandes poderes políticos entre Estados Unidos y Europa, para con el fin de llevar a cabo un tratado de libre comercio, y lo están intentando llevar pues desregularizando todas las normas que hay actuales, ¿no? En el mercado laboral, del tema de transgénicos, en el tema de soberanía alimentaria, sanidad, servicios sociales, incluso pues atacando grandemente a la democracia, porque estos acuerdos se están llevando en secreto entre grandes poderes que en sí no tienen una representación de la sociedad. Ondoren bat egin dute langabetuen plataformak deitutako kontzentrazioarekin. Reivindicar nuestros derechos sociales y políticos. Creemos que la actual crisis, la actual estafa económica, conlleva a mucha gente al paro y conlleva a la precariedad. Hoy en día no creemos que el tener trabajo conlleve a tener una vida digna. Creemos que y hacemos llamamiento a la población, a los ciudadanos, a las paradas, a los parados, a las precarias, a los precarios, a que salgan el 24 de mayo a la calle, que voten. Y demos a este gobierno UPN, a esta derecha fascista, a este gobierno corrupto, demos la pantalla del culo y el cambio político y social en Nafarroa se un hecho. Gaur milaka lagun atera dira kalera Euskal Herri osoan langileon nazioarteko egunean gure eskubideak aldarrikatzeko. Nafarroan 11 izan dira deitutako deialdiak eta guztietan maiatzeko hauteskundetara begira aldaketa sozial eta politikoa ezinbestekoa dela azpimarratu dute. CNT, CGT, ESK, Steilas eta Solidari sindikatuek manifestazio bateratua deitu dute Baratxuri plazatik. Krisia behar bada klase privilegiatu entzat pasatu da, baina milioika pertsonek jarraitzen dugun langabezian, pobrezian, etxeetatik kaleratuak, diskriminatuak, gutxietxian, gutariko askorentzat ez da ezer aldatu. Lab sindikatuak bestalde bi deialdi egin ditu aurten. Potasasetik Iruñarako martxa konbokatu dute bertako meategian 70. hamarkadan egindako grebak gogora ekartzeko. Iruñan bukatu da martxa autobus geltoki zaharrean deitutako manifestazioaren hasierakin koinziditus. Potasaseko itxialdiak 40 urte bete ditu aurten eta garai horretan langile mugimenduak eskatzen zuena ekarri nahi izan dugu gogora. Garai horretan langile mugimenduak eskubide laboralak, askatasun sindikalak eta benetako demokrazia eskatzen zuen. Borroka egin zuten Potasasen eta beste hainbat enpresetan eta horri esker izugarrizko lorpenak eskuratu zituen langileriak. Baina elite frankistak transizio amainatu bat egin zuten eta transizio horretan bildu egin ziren garai horretan langile mugimenduan zeuden batzuk. UGT eta Comisiones Obreras erregimenaren hanka soziala izan dira azken 30 urteetan. Baina zorionez, azken urteetan aldaketa sozial eta politikoaren aldeko gogoa zabaltzen ari da.